aplikatzea. Orduan, enkargua jaso gaituenean, lehenengo erronka zen, bi kolektibo horiek parte hartzea. Hasierako tendentzia izan zen, ematea, gotea espazio batzuk komunen, baina gero erabakiak batzuk izatea, bakoitzak banatzea kolektiboa. Eta hasieratik erabaki genuen, edo ikusi genuen desetz. Intente behar osatu, beto zera erabakiak hasieratik eta eztabaidak mistoak izatea. Eta egia esan, oso ondo undiela saioak eta ikusi dugu bakoitzak bere ikuspuntutik, baina osagarriak zirela bi kolektibo horien ikuspuntua eta ere oso balegarria hori monatu den moduan, bakoitzak ere empatia hori egiteko eta jakiteko zein den bestearen beharra eta bestearen nahi. Prozesu elektronika izan da motore izan da udala eta bultzatzailea instituzio publikoak izan da, pentsaturen izatea ematea saioetara erabaki gune edo erabakitzea hori eta hori ematea eztabaida, baina gero beti saioaren ostean planteatzea beste saio tekniko politikoa udalarekin berresteko edo konfirmatzeko erabaki hori. Zergatik, erabaki asko dira, azken finean, daude elementu asko eta nahi lepot aurrera ditea. Planteamendua zen saio bat, herritarrekin, eta gero saio bat udalkaldearekin eta teknikariekin basateko ondo ikusten duzue, zalantza, hau bialera juridikoki, bialera teknikoki, eta jutea izten zikloak eta erabakiak hartzeko. 4 bloke osatu genituen, lehenengoa toma de kontaktu modukoa izaera zer nahi genuen, eta dira da hemen ja zeuden elementu batzuk, lortzolua zegoen da jarrita, bizkat betrokarratua, udalak erbizeukan jabegoa publikoa izango zela, nahikoa zegoen bi kolektibo horiek izango zirela erabiltzailea, baina gero hori zen lehenengo oinarria, baina gero atera ziren beste elementu batzuk. Etengabea ekatu behar da, usurien beste dela asko komunitario izatea, autogestionatu izatea, hor dagoen jendea izatea bizkat alduntzea komunitatea hori eta hori izatea proiektu honen motorea. Eta bai, dara jarriko du espazioa eta lekua bizitzeko, baina gero etxearen harima edo motorra izango dira biztantea. Eta beste urrengo blokea izan ziren zerrera bergintza, urrengo blokea espazioen diseinua, eta azken blokea funtzionamendu eta bizitza. Horrelako da bloke genituen, eta horrekin bat izan dudana, bigarrenean, hartu genituen esparru ezberdinak, bizka definitzeko zerena bere sartuko ziren herritarrak parte hartzea. Hor bota ziren, baldintza ekonomikoak, generoko ikuspegiak, baldintza soziala, eta azkenean hauek izan dira emaitzak, hemen bai daude badago banaketa bat, gaztea eta dinamiziko dira, batez ere ahalmen ekonomikoa sozialen dago, batez ere jarrekoa. Hor ikusten dugulako, gazteek ezako dela jarrekoa eta hori da baldintza sartzeko, eta zenakura asko dinamiziko gehienek izango dute jabegoan etxe bat. Orduan, hau geratuko da hemen, eta gero zuek begiratu, baina, sartzeko baldintzak izan dudan moduan, nagusiara gazteak izatea jabegoan etxea, agintartea jarri da, errentaren arabera kontatuko da, beraien diruzarren arabera kontatuko da errentara, baina ez badago nomina finkoarik horrena ere egongo da aukera sartzeko, jarritako kopuru minimo bat. Egongo da, kompromiso bat ekonomikoki batera bentasun bat bizitzeko, baina igual ezin dute demostratu nomina gola preparia datelako, baina egongo da aukera gai sartzeko. Eta, gazteek izango dute horrendik bugatu bat. Populazio, momentu batean gutximako dute etxe bizitza. Eta, adin nagusiko pertsonek, jabegoarekin sartu dira, baina
pentsatu da onartzea konpromiso bat, hurrengo urtean, beraien etxea gutxik ez egoteko. Hau adierazteko edo hau justifikatzeko irekiko dira bide ezberdina. Bat izan bat da, errota bidea aurkeztea, esan da, etxea norbait dago bizitzen, edo kontratuan, edo alokabideen egotea, edo, kontua da, demostratzea urte baten guelten, etxe hori zagoela gutxik herria. Haiek daudela bizitzen txitik horretan, baina etxean dago norbait bizitzen. Eta horrela, bizkat gaude basabeak, baina, teorian hemen esan behar dugu, udalaren asmoa izan da, simplifikatzea asko baldintzak eta prozesua bera. Eta bai gero atera diren elementu asko eta bera jasoen elementu asko prozesutik, daude gorreta ere, larrezkoa da etorkizunean, beste baldintza berriak jartzeko. Adibidez, genero ikuspuntua, nola bermatu oreka bat, edo oreka adine nagusiak eta gaztean artean. Momentuz ikusiko dugu nola baten diren izena, baina gero nigurriek egon dira etorkizunean bere aplikatzeko. Hirugarren blokea da espazioaren diseinua, eta hori eta alimentek azalduko dute. Metodologia izan zen, nahi bat participatiboan lehenengo landu egun espazio pribatua eta gero landu egun espazio komunitarioa. Eta hor jaso dituen behar batzuk eta horrela, lehenengo behar pribatua, bakoitzan zer nahi zuen izan minimoa, eta gero komunitatean zer beharrezkoa zen bultzatzeko bizita komunitarioa. Eta amaitzeko egin bizkat funtzionamendua eta bizitza. Etorkizuneko komunitate honek zenolako arauak izan behar ditu bizitzeko. Honek izan behar da, jakinda bi urte pasatuko direla sartu arte eta egon direnak parte hartzen, egon handia bizitzen edo ez. Egin duguna da, gehiago hartu ideiak eta leheneztu zintzuk izan dinen elementuan komunitate hori bainatzu izateko. Baina, hau ikusi bat doan, momentua bizitaguna sartzen direnean. Eta, hemen ere egin dituen blok ezberdinak. Jarduera barruna begira, kanpora begira, antolaketa gunea, kontsumo kolektiboa, eta arau minimo batzuk. Hemen daude emaitzak, baina, gehienak uste zartzen, segora proiektu komunitarioa, gomberatzea respetua norberaren espaziora eta beharretara, baina baita gero kompromiso batzuk kolektiboa buruan. Eta itzen nagusi izan zen, kompromiso, adostasuna eta respetua. Eta bai hemen atu behar dugu, beste ez delako batera, hemen bai ikusten garrantzitsua, hemen bizitzera ondo direna, aurretik, formakuntza bat edo modu komunitaren bizitzeko formakuntza jasotzea. Izena emateko, pasatzea horrelako, bileratu horrek egin dugu moda, bileratxo batzuk, bilantzari egiten. Eta, forma ematea, ez? Atera dituzten ondoria hori, forma ematea. Ordan, forma emateko programa horretaz aparte, genituen beste baldintza batzuk. Zirela, partzela bera eta hirigintza plana, ez? Hau izango litzateke gure partzela eta, azkenean partzela forma batzukan, orientazio batzuk zituen, eta, autoguztion baina malda bat da. Ez dut duguna, gure proposamena horretara maldatu, zuetzen dituzten beharrak adibeta horren erantzunaz. Ordan, pixkat ikusten dut, irudionetan ikusten dela gure proposamenan idea lagozak ikusten dela, egin duguna da, beko partean, zokaldo mundu bat espazio komunitarioekin, eta gero goiko partean etxe bizitzak izango ikustenak ere bai, elkar bizitzerako espazio bat. Beko zati honetan, egin duguna da, pixkat, partzelaren malda aprobetxatuz, egin dugu erdi soto bat, baina pixka bat erdi sotoa, ez da sotoa izango, eta asistatzen dugu altura bikotzen bitartez, eta hemen gozareraren bitartez, eta gero beho bat. Partzelaren topografia honek baldietzen duguna da, hemen sarrera bat edukitza, pixka bat herriarekin harreman gehiago izango gehiago izango duten espazioak hemendikan sarrera izango dutelarik, eta gehiago
duen moduan izango dugu beste sarrera nagusi bat, izango dela Begoñetan egongo diren jangela komunitarioarentzako eta sukaldearentzako, eta dira horren kontaran normaleia etxebizitzera sarrera edukitzeko. Ikusten zuen bezala, saiatu gara hemengo zona guztia libre guztian eta urbanizazioa berez dudan hor pixka bat patio itximoduko bat eta nahi izan dugu hori ireki eta beste ezaugarri batzuk eman ez horrekin duguna azpiko oin hau libre utzi, baserriarekiko distantzia pixka bat mantendu ere bai, eta hemen plaza estali moduko bat sortu. Honetaz aparte hemen ikusten duzuen bezala badago jangela eta sukalde komunitariarekin harreman honen terraza bat izango zeina pixka bat pribatua. Eta bestela hemen baratzari uste dut garrantzi desente mantzitzaiola, guk hemen baratza horre ideia modukoa forma batekin, baina izan daiteke handiagoa, edo mintzat aukera hori urbanizazio bertan ere bai baratza bat izateko. Hori izango nintzateke beste aldetik ikusita. Dena ari ginen nago aldera horretik, hau izango terraza hori izan duguna, sarrera nagusia etxebizitzara sartzeko eta hemen jangela eta sukalde komunitarioa, eta hemengo bloke honetan ja iparraldera, orientazioa ere kontutan hartu dugu horretarako eskaiera jarri dugu. Etxea bizitzak ongo dira, zati honetan hegoaldera begira, eta honetan mendebaldera eta ekialdera. Orientazioa eta hoberen aprobetxatzeko. Eta gero goian izango dira, galeria bitartez iritsiko da etxe bizitzetara eta egiten dena da etxe bizitzak pixka mugitu eta ez egoteko bakarrikan elkartzeko espazioak. Begoñean eta erdizotan, eta etxe bizitzen inguruan ere bai elkartzeko tokiak egoteko. Horrela goiak oso terraza bat, garbi tokia eta arropa zabaltzeko zona bat, eta beste terraza handiago bat. Eta da pixka bat ikuspegia barruko urbanizazio horretatik, esaten gona egiten dena komunikazio erritika, pixka bat gazametara zabaldu eta espazio horrena libre utzi. Nik uste dut ideia horrek pixka bat horiek direla. Eta horrein horrein esplikako dugu ja... Pixka bat, horretan ikusten dugu, arrekomentatzen duguna, pixka bat, edo aprobetxatu dugun hartzele topografia errizito hori bat egin eta beko zorreira pixka bat altxatuta eta horrela sortzen duguna terraza bat honekin lotuta bizta babestuagoa eta liberen beko sarrera errizito hori pixka eta aprobetxatuta argiztapena eta edukitzeko, eta etxe bizitzak, beko hiruoinak, etxe bizitzak dira, baina egia da, hirugarren solei bat, etxe bizitza bat kendu egiten da, eta horrek sortzen da, terraza komunitari bat, hori kalea, justo ego-mendebaldeko partzelako bertzea, herriari begira dut dugu, gero, oinez hori ikusita, azkar joan naiz, hau izan duzateko solaioa, hemen izan zen paso hori, urbanizazioko plaza horretarako paso hori, eta hemen hau dugu nintzateke dena estalita. Alde batetik, Euskagorago dituko zen terraza hau, jangela eta sukaldearekin lotuta, eta beste plaza hau da, publikoago. Jangela sukaldea bizkata indarren batera zan, edukitzeko aukera, herriari izateko, momenturen baten, eta uste du bukatzea hor, beko solein, eta terraza horrekin, eta plaza horrekin lotuta, baina balioko du plaza hori edukizkat digamizatzeko, edukizu entetzeko bestela, edukizko organizazioa azken etxe bizitza dena, eta gelditu daitek bizkat dutxa, edo erabilaren babea, eta uste dugu horrek ere lagunduko dugula, ateratzen prozesu desberdin. Eta, atzekale honetan, nintzateke sarrera, mendikan etorrita, mendikan ja, gota, alda hori gota, sarrera gora joateko, bai igorri hori bidez, eta bai eskaira, galeria eramantzen eskaira bidez. Nontak nintzako gela bat, eta hau da, justo horren azpian daukena, hau erdizoto horren da, alde batetik, maldarekin eta beste alde batetik, beko solaira bizitzen esatea, baina altura ekoitzeko espazioa dago, agutxa dago, horrek hori erabiltzen dugu, beko solaira horretara argaztapena sartzeko. Orduan, beko katu ditugu, erabilpena alde batetik, herriarekin lotura,
etxearekin lotuta, baina baita ere egiteke momentu baten herriko ekitaldi horrela egiteko. Eta beste alde batetik egon gela egon izateke bakopatu bat izan dortan, gure lasaiago baten ez hain publikoa, babeskoa edo, eta egon gela bera jurtuko dituzte bi gune. Bat lasaiago edo, eta egizatena politika dekuko dukena, horrelako gozak egiteko, eta beste gune bat, izan daitekena telebistaren inguruan edo, egon daiteken gune bat ez. Eta gero gainontzikoa ja, kotaztiak editzen den guztiak, trastelekoak, hiru trasteleku kokatu ditugu, instalakuntza gelak, mantenimendu tailer bat, garbiketa gelak, eta hemen ikusten zutena, hemen aurre ikusten dira ateratzen den gaino goiotan, instalakuntza eta gobero sistema bezala, proposatu duguna da, biomasa galdera bat, azkenen urrezpalekin, urrezpalak erreta funtzionatzen duen galdera bat, eta horretarako, hemen silo bat aurretu dugu, goiko solairutik, lehenko eskin horretarekin, rapazpila edo ate batekin, karri batekin, beteko litzateke. Sistema hori momentuz, horrek usten dena. Eta gero ja, goiko solairuak, antzekoak dira, ez eta aldaketatxo batzuk, etxe bizitzena. Hiru etxe bizitza tipo edo daude, alde batetik logela bakarreko etxe bizitza hauek, logela bakarreko beste etxe bizitza batzuk luzeagoak direnak, ertzak aprobetxatuta eta da, eta gero hemen erdian egualderak egira, bi logelako etxe bizitza, eta egia da, hau pentsatuta dagoela, izateko sistema maldu bat, lau logelako etxe bizitza bakarra bat izan daiteke, eta alde batean sukalde handiago bat, eta bestalde batean egokela bat eduki, edo izan daitezke bi etxe bizitza, bi logelakoak, edo baita izan daiteke etxe bizitza bat hiru logelakoak, eta bat logelakoak. Pixka bat, orain bi urte horietan ez, malgutasun bat eman izateko, prozesu honetan zerean orain konkreto sortzen direnen arabera, horrekan doitu izateko. Hala ere, momentuz proposamena, lehenengo proposamena izan izateke, hori bakoitzak bi etxe bizitza, bi logelako. Eta beraten, ikusiko duzute, galeriak, dizuita zabaldu egiten direla, azkenen, elkargune bezala kutsatuta dela. Galeriak etxe bizitzara sartzeko ari dutena, balio dute baita ere, momentu baten horra goteko, orientazio kasu horretan, iparraldera eta ekialdera da. Segun urteko momentutan, atxeginagoa izan dira, edo zer atxeginagoa. Baina, balio dezakete, gurako zenbait momentutan, horren elkartzen. Eta gero etxe bizitza guztiek, badute, terrazarako, zera eskabide bat, ez? Terrazak, baita ere, batzuek ala esan da, egiten dutena da, etxe bizitzak lotko. Hemen lau etxe bizitza guzti hauek, badute, terraza lauetatik sartzeko moduan. Eta beste bi etxe bizitza da, badute uste terraza. Hau, bakoitzak bere terraza pina izango du, berrexagoa da bereizia, eta kaso honetan, etxandoa daude, azkatzeko komunikazioak. Eta, hiruainak zantzeko ari da, guztien garen doina, eta hirugarren doina, bai egiten duguna da, hemen albotako etxe bizitza kendu, eta horren ordez, sortu dugu, terraza komunitario zabala, edo zinean, herrian ideira bere kontzertu bezala, eta beste txibizita horren ordez, garbitokia eta rapo zabatzeko espazioa. Eta mutu horrela hori zen. Eta erekin hori, baina, bi urte bintzatuko dira, eta gero, apuntatu, epeitu, guzti hori berango da. Beraz, epealdi luze morra gelditzen da, aurrera begira ere hau benetan martxan ikusteko, eta nik uste epealdi hortan ere matik ere aipatu du, azkenan komunitate horri garrantzi hori eman zaiola, hor, ikasten fundamental da denak ere, hasieran denak galdera sortzen zigun, poliki erantzuten jungea, eta
Eta komunitate hori ere, baldintza horiek zein dira, eta hau da alogailu bat horrein dut etxela dakar. Hemen, baldintza bat, bestelako baldintza batzuk ere preste onartzeko eta konpartitzeko, ez? Orduan, indarra handia jarri zitzaion komunitate hori, formakuntza hori hasieratik emateko. Bueno, nik uste bi urte terdi hauetan, batetikan hori zertan definitzen behar dugula, eta horretarako, seguraski, beste esperientziak nolakoak dian, nola egiten duten, badaude esperientzi desberdinak, igual ez justu kalkuak, baina bai komunitate zer horri nola formatzen dien, nik uste bi urte hauetan horiek ikasten behar dugula, esperientzi ekarri, formakuntza horiek jasotzen jun, beren artean hori formatzen. Eta bestetikan ere, bat basara ez izateko, baizik eta sozializatzen nola batez, guztionen berri, jendiai itxibiarazten edo konbentzitzen ere, helburu hori izango dugu. Alde batetikan bi urte itxoitiak, edo bi urte terdi itxoitiak baditu, ez da ja izango, baina bestaldetik ikusten aprobetxatzeko aukera ere badala tarte hori, guain justu hasilean edo forma eman diogun horri edukiz betetzen juteko ere. Udaletxeen aldetik hori ez, lan hau aurre proiektu bat da, hirigintza aldetik ere, aurre proiektu hau gero horko promotorak egingo du, goza batzuk finantzazio batzuk eta hartzeko du, baina berak hartuko du eta hori aurra hartuko da. Eta bi urte horretan, erretu zaigu, beren artean forma hori ematen zutia.